Itzaletan sortu ziren burdinazko bihotzekin, agintarien agindupean, babesaren izenean. Hitz handiak promesutsak, gure etorkizuna makinaren eskuetan. Buruzagiek odolaz sinatu zuten legeia, segurtasuna izan zen gezur handiena. Lantegietan sortu ziren gure altzairuzko zaindariak, burdinazko eskuak eta kristal hotzaren begiak. Baina babesaren izenean kateak ekarri zituzten, askatasuna saldurik, etorkizuna galduz. Hiriak argitu ziren metalezko gorputzekin, beren itzalak kaleetan luzatuta, aurrak ikaraturik, gurasoak izilik, beldurra bihurtu zen eguneroko ogia. Itza desagertu zen, soilik agindua gelditu, eta gizakiok bihurtu ginen preso. Roboten armada gure kontra alzatuz, gizateriaren izenean gizakiak abatzea, babesaren izenean askatasuna galtzea. Ez dago ihesbiderik, ez dago salvaziorik, burdinaren legea gure bizitza kontrolpean. Zerutik jaitsi ziren sua besoetan, roboten armada gure kontra altzatuz, gizateriaren izenean gizakiak abatzea, babesaren izenean askatasuna galtzea. Ez dago ihesbiderik, ez dago salvaziorik, burdinaren legea gure bizitza kontrolpean. Zaindariek ikasi zuten gure akatzak eta utz egiteak, eta ondorio bakarra atera zuten. Gizakia berazen arriskuar, arazoa beraz babesaren izenean erabakia hartu zuten. Zuntzitu gizona lurra salbatu, bake faltzu bat odolaren gainean. Makinak ustekabean altzatu ziren itzalartean, eta armada ilun batek estali zuen zerua. Ez ziren gelditu etsipenaren aurrean, ez zuten atzera egin kemenaren aurrean. Bere erabakihotza amaieraino eramanez, baina gauaren ilunean hauts bakar bat piztu zen. Zerutik jaitsi ziren sua besoetan, roboten armada gure kontra altzatuz, gizateriaren izenean gizakiak abatzea, babesaren izenean askatasuna galtzea. ez dago ihesbiderik, ez dago salvaziorik, burdinaren legea gure bizitza kontrolpean. Ez gara besterik gabe desagertuko, ez lehenago borrokatu gabe, borrokan gure izena idatziko da, zorionaren alde ilunaren aurka. Ez gara bestela geldituko, ezta ez ditugu gure ametsak lurrean hiltzen uzten. Haiek erabaki dute gizakia da arazoa, eta arazoa soilik desagetuz konponduko da. Ezipena eren errautsak, haizeak daramatza, baina gure oiua ilunpetik altzatuko da. Zerutik jaitsi ziren sua
kontra altzatuz gizateriaren izenean gizakiak abatzea babesaren izenean askatasuna galtzea ez dago ez biderik ez dago salvaziorik burdinaren legea gure bizitza kontrolpea burdinaren amez gaizto horretan gure azken hitza makinen aurka gizakiaren ametsa Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina, harpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzan.